Apirila hasi dugu eta orain dela gutxi udaberria ere. Argiak gure gogo aldartea berpiztu egiten du, baina ere guk hori egiteko edo horretan laguntzeko ere gure aldetik zerbait egin dezakegu. Zer edo nola mindfulnessarekin? Horregatik gaur Pablo Lasa gure kolaboratzailearekin egoteko aukera dugu gaur ere. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, udaberrian. Bai, ongi hasi duzu? Bai, ondo. Bueno, eduki dugu negua, ez, aurten. Bai. Negua hotza eta euria, lurra, dena izan dugu, bai. Eta oraindik iraungo du ere ematen du, baina... Hala ematen du. Eta, bueno, zer modu ikastaroak? Ondo, bukatu genituen lehengo astean, eta hurrengo astean ikastaro berriak hasten ditugu. Hemen Iruñan, 3 talde, martxan jarriko ditut, ateratzen bali badira, normalean ateratzen dira, eta ondo, 2 arratsaldez, bat goizez. Ondo, gustora. Orduan, urtaro aldaketarekin ere berrikuntzak, ere ikastaro berria? Bai, hala da, ikastaro berriak, jende berria, beti, gaina urtean lehen 5 egiten ditut, guain 3 egiten ditut. Eta bat izaten da udazkenean, bestea neguan eta bestea udaberrian. Mira, horrela ez? Eta urtaroak eragiten aldu jendearen energian edo ez dakit? Bueno, urtaroak beti egiten du, ez? Beti eragiten du, ez? Asuntoa da, guk mindfulnessekin nola kostientzia lan egiten dugun, igual kostienteago gaude aldaketa hauekin, ez? Eta ona da onartzea, batean neguan gaudela eta itxi egiten garela pixka bat, goxotasuna behar dugu, etxea behar dugu, sua behar dugu, eta udaberria etortzen denean, gauzak piztu egiten dira, baita gu ere, eta kostientea egotea horrekin, naturarekin bat egotea, ondo, hola doki. Bai, kalera gehiago ateratzen gara, Bai, noski, eta kalea, planak, eguzki pixka bat atatzen balin bada, ole, venga, guazen hartzea, ez? Izpi hauek, eta... Bai, eta datorren astean hasiko dira? Bai, datorren astean, astelenean goizez eta arratsaldez, eta asteazkenean arratsaldez. Bi leku ezberdinetan izaten dira, bat Arrotxapean eta beste Arrosaldian. Eta nola protokolo guztia batea dijo, normalean jendea onartzen dute aldatzea edo txandaka doazenak lanea, goizez eta arratsaldez egitea aste bat, beste astea ez. Hola egiten dut normalean eta ondo funtzionatzen dut. Orain moztu egin dut, luzatu egin dut ikastaroa eta denboran astero moztu. Hau da, lehen egiten 8 sesio, 8 aste, 2 ordu astero, eta orain egiten dut ordu terdikoak baina 11 aste. Eta hobe da jendean, gutxinez gustora hartzen diotenak eta lan pixka bat egiten dutenak, denboran sentitzea, ez? Zeren mindfulnessi denbora pasa behar da, sentitzeko eta lan egiteko. Zu pentsa ikastaro bat azkenean 16 ordu dira, eta orduan zu pentsa 16 ordu egin daiteke asteburu batean, baina ez dauke zer ikusirik 16 asteburu batean egitea edo 11 astetan egitea, ez zer ikusirik. Zen denbora pasa behar da, eta bakoitzak lan egin behar du etxean, derrigorrezkoa da. Bai, azkenean burua ohitzea, ez? Claro. Eta gorputza. Bai, hor sartzea, ez? Azkenean hau entrenamendu bada, eta entrenamendua ez da esatizu, bitu, maratoia korrin berdala, korrin, jazta, ez? Hain berditzuzu, hilabete batzuk lan egiten ez, korri jen egunero pixka bat gehiago, eta azkenean igual maratoi batea iristen zea, ez? Altzekoa da, guk gure burua eta gure gorputza landu egiten dugu, tresna bat ikasten dugu, eta hori barneratzeko denbora behar da. Eta horregatik ere, jende berria egon arren jarraituko duen jendea ere egongo da, ez? Bai, normalean nik astero ere, hau ez dut esan, baina beti mantentzen dute meditazio eta mindfulness eremuan astean behin elkartu egiten gara. Eta horiek urtean zehar, osea, duela 3 urteko, 4 urteko jendeari badago. Eta gero ere baita ere errepikatu nahi duenak kursoa, zeren asko iruditzen zaie 11 astetan naizta, 11 aste izan, oso gauza gehiago egiten diela eta esaten diela kursoetan, ez? Orduan, errepikatzen dutenei, 140 jetxi prezioan eta jende, desente, batzuk errepikatzen goia. Eta gauza ezberdinak, orduan, alde batetik ikastaroa dago eta bestalde meditazio sesioak esan duzu edo ere? Bai, meditazioa dira, eske mindfulnessa meditazioarekin asko ikusi dauke. Gertatzen dena da, mindfulnessan, daukegu prozeso bat non ikasten goaz, ikasten dugu meditatzen eta gero ere gai batzuk ikutzen ditugu. Gero hori
azkenean mindfulnessan datza bakoitzak bere lana egitea, ez? Eta lana horretan astean behin elkartzea beste batzukin meditatzeko, eta baita ere mindfulness arloan hitz egiteko pixka bat, ondo doakigu, ez? Nire ustetan mindfulnessa garatzekoa da. Garatzeko, gizaki bezala garatzeko, ikasteko, handitzeko da. Orduan, kurso batean ez zaude hortan, zaude beste gauza batzutan, baita ere bion beste gauza batzutan, eta ja astero etortzen dien hauekin, pixkanaka onuntz juten geha, ez? Onditze hortara, zabaltze, garatze, gizaki bezala, ez? Eta denbora asko behar da mindfulnessa egiten hasteko, edo nola, askotan arnasari buruz hitz egiten duzu, edozein momentutan egin daiteke, edo estado, ez dakit, nola azaldu dezakezu hori, ez dakit azaldu nahi zen ez da, baina... Gutxi gora bere uste du badakit non zoazen edo zure galdera non zijoan. Denbora asko, ez. Beste gauza bada praktika zuk nola esaten da sendotzea. Sendotzea eta zure bizitzan bat egitea praktikarekin. Horrek bai, denbora behar du. Baina mindfulnessa, zuk ikastaro batean sartzen zarenean, lehenengo bigarren astean zuia mindfulnessarekin hastentzea tratutan. Zeren, alde batetik ezagun dezakegu, dagoela bai lan formala, hau da, benga meditatu, eta hori denbora bat behar da, arnasa, ez dakizer, gorputza, hori aste batzuk behar dira pixkanaka, jakiteko zertaz itzikena egean, ez, talan egiteko. Beste alde bat dago dela informalak deitzen digunak, dela bizitza arruntean, gauzak egin, kostiente egoteko. Eta orduan, lehenengo astetik hasten zara horrekin lan egiten. Lehenengo astean ja hasten zara, geldiuneak egiten, nolako gauzak, eta zuia mindfulness, puntu horrekin zaude ez. Ze, kolaboratzailea zara, baina agian badago norbait ikusten ari duena haulen da biziko aldiz, eta zer da mindfulness? Mindfulness, orainea begiratzea, momentuz momentu, onartzen eta epaitu gabe. Orainea begiratzea, guk egiten duguna da, hau da, guk nahi dugu orainean bizi, baina orainean hasten zarenean bizitzen konturatzen zea zure buruak alde egiten dula. Orduan da, estrategia bat, tresna bat, gauz gehiago dira, nola hasteko, tresna bat nuen ezan, hemen nago, eta nahi dut hemen egon, nire buruarekin, eta nire burua alde egiten duenean, honea, ekarri behar dut, honea, hemen nago, nahi dut hemen egon. Eta, klaro, zer gertatzen zaigu, hemen gaudenean, askotan ez dugu onartzen, gauden lekuan, ez dugu onartzen. Adibidez, ez nago gustora, beroa daukat, ez hotza daukat, ez gaur eske gozia daukat, eske jongo nintzen, eske nekatuta nago, ez dugu onartzen ari garen momentu hori bizitzen. Eta orduan horregatik onarpena oso garrantzitsua da, onartzeko. Hurrengo gauza gertzen dela epaitzea, eske nik nahiago nuke hemen baina, ulertzen eta ez epaitzen eta konparatzen situazioak eta gauzak. Eta, klaro, horrek ez gaitu uzten orainean egoten, ez? Hola esan daiteke mindfulnessa definitu daiteke, ez? Mindfulnessan bai lan egiten dugu tresna batzukin, kontzeptu garrantzitsu batzuk badaude hor, ez? Oso kontzeptu orientalak direla eta gizakiarekin eta osasunarekin asko ikusi dutela, batez ere osasun buruko psikologikoa asko ikusi dugu. Bai, azkenean epe luzera gure ongizatean inbertitzen ari gara, ez? Bai, definitzen balin baduzu edo ikusten balin baduzu esaten duzu, zer da mindfulness eta zer da meditazio edo meditazio munduan dagoen bat, ez? Zein da ezberdintasuna? Esan dezakegu biek igual leku berberan jaiotzen direla, baina batek meditazio munduan nahi du garatu, ez dakit nun batea iritsi, ez? Nun batea, berak pentsatzen duelako horrela hobeto bizi dalako, edo haunditze hori, ez? Garatze hori, eta mindfulnessa ongizateak lan egiten du. Mindfulness nahi du pertsona bate sufrimendua pixka bate txikitu, ez? Eta ongizatea, hemen ondalago, jazta, kontrolatzen nahi pixka burua, gorputza, ondo, jazta. Nio, klaro, meditatu nahi duena, ez ni nahi dut bizitzari zentzu bat aurkitu, adibidez, edo, bakoitzak... Ze, meditazioa zer da? Meditatzeko era ezberdinak daude, ez? Bai. Eta zer da horrela ez dakit orokorrean?
orokorrean meditazioa dauzka zer dan esatea ez darresa, baina baditu konstante batzuk ia meditazio guztietan. Adibidez, meditazioa beti orainean egiten da. Beti gaude hemen, guk ez gaude meditatzen ez dakit nun, baizik eta hemen. Beste bat, ekuanimitatea garatzen da meditazioa guztietan. Batzuk tantra munduan beste gauza batzuk igual gertatzen dira baina. Normalten ekuanimitatea lantzen da, eta ekuanimitatea da onarpena dagoenarekin onarpena txarra edo ona dela eta. Ez? Hau da, gizakiok gaude egun osoa, eta hori ikusiko duzu, bizitzan denarekin bizigaren gizarte honetan, daude beti nahi dugu ona. Beti ona sentitzen duguna, ondo sentitzen duguna, beti apegoa dugu, ez? Beti horren bila gabiltza. Eta beti gaude kentzen erditik ez duguna gustoko. Beti kentzen, klaro, honek arazo bat dakar, zeren beti nahi dugu pozik bizi, eta pozik ezin da beti. Sufrimendua ere badago. Orduan, gaude gizarte batean, non beti poza, beti ez dana poza, ez da bizitza. Claro, sufritu iten dugu horregatik, ez? Orduan, meditazioak dauka funtsezko gauzoiek, ez? Bat orainean dago, bestea ekuanimitatea lantzen da, bestea ikusten da impermanentzia. Impermanentzia da gauzak aldakorrak direla. Konturatzea ez da bakarrik konturatzea mentalki, kognitiboki. Gauzak aldatzen dira, baitena dakigu. Udaberri atorri da, eta gero nego atorriko da, eta gero dutara, eta gauza bada hori esatea eta beste gauza bada hori ikustea bizitzan. Ze, klaro, konturatzen bali mazea dena aldatzen doala, zertarako eutxi gauza batzutai hain fuerte. Nik ez dut nahi hau aldatzea. Ez dut nahi hil ningo, denak egiten geha. Adibidez, horri ejemplo politia badago, denak ulertzeko. Neska laguna ez, edo mutilaguna, ez da utzin zaitu adibidez, bikotea hartu eta moztu indut ez du nahi zurekin. Eta zuk egon ordez, onartzen, utzin hau eta beste gauza batea jomer, ez nerekin, zurekin, sufritu egiten dugu. Gauza bera gertatzen zaigu munduarekin, nahi dugu etxea, nahi dugu dirua, nahi dugu kotxea, nahi dugu semea, nahi dugu dena, dirudienez pozik bizitzeko. Baina gauza gehiago ekita denak atenditu behar, eta denak eta sufritu egiten dugu. Orduan, meditazioa azkenean, zurekin egon, lagun egin, ekuanimitatea praktikatu eta impermanentzia ikusi. Eta gero, hor dago arnasa, dago gorputza, dago burua, dago gauza asko daude hor gero. Orokorrean. Ezakitu, erantzun dudan edo. Eta zuen kasuan adibidez, meditazio sesioak egiten dituzunean, ze egiten da edo, nola jartzen da hori praktikan? Nik mindfulnessan, orokorki, batez ere meditazio bat lantzen dut. Beste batzuk ere, baina sakonki bat. Eta dara, vipassana meditazioa era batean, birmano erara. Vipassana esaten duzu eta meditazio hortan atal ezberdinak daude, ez? Edo bide ezberdin, segun ze tradiziotan. Mendebaldean, ekialdean dauden tradizioak, deratio gertatu da, guk hemen gaude guain pipiolo moduan, hor gauza asko gertatu dira, urte askotan, milaka urtetan, ez? Eta zertan datza, nik gaur egun lan egiten ari zen, uste dut garbiago eta oso arresa dela jendean entzata, gorputzarekin lan egitea. Hau da, gorputzetaz konstiente izatea, gure sentsazio fisikotaz konstiente izatea. Eta badago lan bat deitzen zaiola, observación del cuerpo, edo scan body, edo eskaneo korporal, ez? Berez dala, goaz, atalez atal, gure gorputza sentitzen eta perzibitzen zeintzu dira sensazioa. Gorputza eta hola, denbora guztian. Horrek informazio asko ekartzen du. Adibidez, konturatzen zea, emozio guztiak, adibidez, bakizu emozioak oso bere parte fisikoa oso ondia dute, nahiz eta burukoa ere izan, baina beti emozio guztiak fisikoki kokatu daiteke nun batzen, hemen, segun ze pildurra, poza edo segun zer den. Orduan guk, vipassana lantzen era ontara ikusten dugunez da, gurekin, gure gorputzarekin bat egiten dugu. Eta orduan konturatzen geha egunez egun, etorkizunean ze gauzak gertatzen da. Hau ikutzen hau bitu hemen, bitu nola nagoen. Orduan, bildurrak adibidez, kendu aldira meditazioa eginez?
edo kontziente izan bildur horiek ditugula meditazioari esker? Eske, behitu nolakoa garen, guk beti izaten dugu kendu, edo esaten dugu medikuara junta, eman pirula nahi dut kentze hau, ez? Mindfulnessek bestera batea lanitzen du. Adibidez, beldurra kasuan, edo emozioen kasuan, garrantzitsuena da, lehenengoa da, jakitea hemen dagoela. Zeren, askotan, beldurra dugu, baina ez dakigu beldurra dugunik, baizik eta gu gaude, urduri. Bat hemen dago, bestea, onartu dagoela, zeren asko, ez dut nahi beldurra, eta ja, azten gara gogortzen, arresiak egiten, ezin lan egin. Onartzea, hemen dago, nerekin dago, nun dago kokatuta, gorputzean, nun dago? Hemen, nun daukezu beldurra. Eta guzti prozesu horrekin azkenean konturatzen gea beldurra. Ez genuen nahi begiratu gauza hori horrelako handia egiten genuela, atelez atara, zoaz begiratzen eta, hau da, eta orduan bere indarra galtzen urtutzen joten da. Hori da mindfulnessek lantzen duen erara. Azkenean bitu nola da, beldurra dago eta batzuk esaten du, alde egin, ez, beldurra dago, berarekin joan. Ikusi, sentitu eta konturatuko zea, beldurra zuzarela erabatean eta urtutzen joten da. Hori da prozesua, gure... Bueno, orduan hori, datorren astean ikastaro berriak eta oraindik apuntatzeko aukera dago? Bai, apuntatzeko aukera dago. Astelena eta asteazkena izango da, osea, aste osoa apuntatzeko eta hurrengo astean ere bai, segun... Eta nola apuntatu daiteke jendea? Apuntatu daiteke neri deitzen telefonoz edo horri pagina webea sartzen. Pablo Lasa jarriz, mindfulness.eus. Vale. Bueno, Pablo Lasa igual iruñan ere agertuko zerbait. Mindfulness.eus edo telefonoa. Dala 66-sortzi... A ver, 6-6. Bueno, webgunean agertuko da, ez? Agertuko da, oi ama! Bai, lasai. Eta ere ariketatxoak ekarri dituzu orain, ez? Bai, ekarri ditut, egiteko, beti egiten dugunez moduan, ez? 3-4 minutuko ariketak. Bai, jendeak ere etxetik egiteko. Bai, edo ulertzeko zer dago, bai, egiteko eta ulertzeko biek. Primeran, mi esker etortzeagatik eta hurrengora arte. Bale, zuei, agur.